Milagro edukitzia, malkoz bete eta musuak, kabita guzti iges egin dit, tamaino hortako usuak. Nik berriz inon ikusten bade, adituko du goxuak, non ote dira garai bateko gure hizketa goxuak. Nik berriz inon ikusten bade, adituko du goxuak, non ote dira garai bateko gure hizketa goxuak. Kaixo, egunon guztioi, ongi etorri. Bueno, ezertan hasi aurretik, frantses euskaldun baten koplak entzun duen kanta da, eta gure musiko zoragarri hauek aurkeztuko dizkizuet. Ainara Ortega, biolinean eta ahotsa. Pianoan Joana Ortega. Aizpak dia, norbait ez ba, kontu batu. Eta Sebastian Ustarroz, hementxe gitarran eta perkusioan ere aituko da. Bueno, ongi etorri, Donostiako 26. Koldo Mitxelena literatur lehiaketaren sariak banatzen diren ekitaldi honetara. Honen bidez, txikitatik eta gaztetatik euskeraz idazteko eta irakurtzeko zaletasuna bultzatu nahi da. Eta urtengo gure asmoa marrazkiz, literaturaz, bertsoz eta musikaz osatutako ekitaldi poetiko bat sortzea da. Eta horretarako irabazleen lanak erabiliko ditugu, irakurri edo ikusiko ditugu. Batzuetan epaimaiaren ahotik entzungo ditugu eta beste zenbaitetan gehienetan irabazleen beraien ahotik entzungo ditugu. Eta horretarako aurtengo epaimaia aurkeztuko dizuet, aurten gainera epaimaikide berriak ditugu. Zuekin, sar daitezela, Iñaki Martiarena Matxin komikigilea, Arantxa Urreta Bizkaia idazlea, Inazio Mujika idazlea, Yolanda Arrieta idazlea, Ana Malagon idazlea eta Beñat Gaztelumendi bertsolaria. Txalo bero bat. Matxin ez dago kastigauta, gero ikusiko duzu zati jarri deun hor. Bueno, aurten 1177 izan dira parte hartzaileak, hau da, 18 urte bitarteko haurrak eta gazteak. Eta parte hartzeari dagokionez, azpimarratzekoa da urtengoan E eta F kategorietan, hau da, 14 urte bitartean, nabarmen handitu dela jasotako lan kopurua. Gauzak horrela, euskara zerbitzuak zuen helburuetako bat, hain zuzen ere, 14 urte bitarteko hauen parte hartzea bultzatzea lortu da.
Eta edizio honetan, entzun ondo zenbakiak potoloak dira. 221 komiki, 80 olerki, 234 ipuin, 185 bertso eta 47 mikroipuin izan ditugu. Eta saritu ez gain, 30 aipamen berezi izan dira. Sariri jaso ez dutenak, baina epaimailari asko gustatu zaizkion lanak izan direlako. Eta guztira, esan dudan bezala, 1137 lan jaso dira. Uzta oparoa beraz. Eta ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko, gure protagonistak sartuko dira hemen. Gurekin, gure 19 irabazleak edo sariduna, sar daitezela mesedez. Tira, Koldo Mitxelen lehiaketan komikiak, olerkiak, ipuinak eta bertsoak lantzen dira eta aurten lehenengo aldiz mikroipuinak dauzkagu, geroago azalduko dugu. Divertigarriak dira batzuk, sakonak beste batzuk, erromantikoren bat ere izan da, tristeak edota misterioz betetako kontakizunak. Az gaitezen besterik gabe ekitaldiarekin. Bueno, gauzatxo bat esan behar dugu. Olerkiarekin hasteko asmoa geneukan, baina azken orduko aldaketatxo bat izan dugu, gure irabazleetako batek, ipuinan saritua izan den batek, oantxe bertan kursolera joan beharra dauka kontzertu batera. Doblete dauka. Artistaz betetako eszenarioa daukago hor. Beraz, ipuinarekin emango diogu hasiera salbuespen bezala. Ipuinean, C kategorian, 10-12 urte bitartean, irabazlea Ane Bastida Urkiza Lasaietik dator eta bere lana 5. petaloa. Ane, zorionak. Esan behar dut, ipuinak, zati bana aukeratu dugu ipuin bakoitzetik dena ez irakurtzearren, merezi du noski dena irakurtzeak, baina hemen zatitxo bat irakurriko du, nahi duzunean, Ane. Egon gelara sartu nintzenean, ama garbiketak egiten ari zen eta hainbat objektu aterata zituen armairutik. Inoiz ikusi gabe kolore zimeldu bat aurkitu nuen mai gainean. Indargabetuta egon arren, oraindikan kolore apur bat bazeukan. Amari loreaz galdetu nion, baino ez erantzunean egin zidan. Ezer galdetu ez baino bezala, hainbat galdera bururatu zitzaizkidan loreari buruz. Pentsatzen ari nintzela, aitatxo etxean janariz beteta sartu zen, supermerkatotik zetorren. Janari azkailuan sartzez lagundu nion eta bitartean amatxori lore zumilduari buruz egin nion galdera bera azaldu nion. Aitatxok lore berezi bat zela erantzun zidan, besterik gabe eta bere besotan hartu ninduen ene loretxo esanez. Aitak besoetan hartzen ninduen bakoitzean loretxo deitu eta musu potoloak ematen zizkidan. Eta oraingoan ere, masaia gorritu arte musu eman zidan. Aitatxok egongelara eraman ninduen eta mai gainetik lorea eskuetan hartuta sofana esari ginen. Landaria zitzaiteko egokia iruditu zitzaidan. Aitak ostera, urez betireko edalontzia ekarri zuen. Lorriari botako ziola uste nuen, baino edan egin zuen. Ez nuen ulertu. Zergatik ez zuen lore berezi ureztatzen? Zergatik ez zidaten azalpenik eman nahi? Ama oso lore zalea zen. Ez zuen sekola lore bat hiltzen utziko. Zergatik esku artean nuen eta hain berezia zirudien ura bai? Zimelduta bazegoen ere edera zen lorea. Oso gustoko nuen, beraz amaren lorategira joan eta han landatu nuen. Amak hain maite zuen gereziandoaren aldamenean. Koloretxoak izandako petaloak lastandu nezkion eta ura botanion. Lorea berriro suspertuko zen ilusioarekin. Bat batean etxeko atea jozutan. Zoragarria. Ane, konta iguzu, oain ze kontzertu daukazun? Kurtsalean daukat orkestrarekin. Eta jotzen duzu? Biolina. Ainarak bezala. Bueno, sorte handia, kakapila, artisten artean esaten den bezala, eta zorionak, eskerrik asko zure lanagatik. Gero artean, etxalo bero batan ere entzat. Eta oain ja, pentsatuta genuken bezala, olerkietara joko dugu. Olerkien sailean 2 saritu dauzkagu, 2 kategoria, C eta E kategoriak hain zuzen ere. C kategorian, 10-12 urte bitartean,
irabazlea, Unai Matias Aiestaran, Zurriola ikastolakoa eta bere lana balea. Unai? Tanpa, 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 balea maitegarri. Balea beti agarri, atzo etxera etorri. Tanpa, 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 batzuetan euri, baina gero eguzki. Batzuetan sirimiri, eta gero ostadara ageri. Tanpa, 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 beti balea etxean. Batzuetan kanpoan, eta beste batzuetan hondartzan. Tanpa, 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 elurra egiten duenean, balea goxo. Eta bero egiten duenean, bero. Tximiste egiten duenean, izututa. Tanpa, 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 balea minakin. Izatxa apurtu. Igeri ezin du. Tanpa, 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 itxasoko ikastolan lagunekin jolasen. Eta batzuetan lotan. Tanpa, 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 euriaren ondoren txingorra, batzuetan bilguna, eta batzuetan gogorra. Tanpa, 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 balea gaixo, eta gerosiago akorinuean. Zorionak, lan bikaina benetan, zorionak, eskerrik asko. Torri, nora zoaz. Zuk kontzertu aldaukazu? Ez, orduan gurekin elituko zara. Gustua zaude gurekin, ez da? Ez. Baina, beste lanak ez da dituzu ikusi nahi. Ez, zure irakurri duzu. Nahi dezu beri pixkat gurekin hemen eseri? Bai, venga. Gero kontatuko izu txisteren bate hola, ez aspertzeko nahi bali madezu. Bueno, olerkian, bigarren saritua, C kategorian, ez barkatu, C kategoria orain txerakorri dut. E kategorian, 14-16 urte bitartean, Iker Reizagirre karrera Zurriola ikastolatik eta bere lana Itzala izenburuarekin. Nahi duzunean, Iker? Itzala. Zure itzalarekin maitemindu zara. Egun eguzkitsuetan bakarrik jarraitzen zaituen itzal ilunarekin. Zure itzalak aurkitu zaituenetik inguratzen zaituen guztia baztertu duzu. Lagunak, familia, baita ni ere. Ez duzu hartu nahi ezin zarela zure itzalarekin bizi. Izan ere, itzala momentu eder eta alaietan eguzkiarekin batera esnatzen da. Baina eguraldia okertzen den egunetan, kostaldetik ekaitza dakarren egun triste horietan, igeri jakin gabe, putzu sakon eta ilun baten barnean itota sentitzen zarenean, non dago zure itzala? Ez dago. Bere beharra sentitzen duzun momentuan, ez da agertzen. Baztertu egiten zaitu. Eta zu bakarrik laguntzari gabe irten behar duzu, putzu eta ilun sakonetik. Azkenean, lehorrera irtetea lortzen duzu momentuan, eta eguzkiaren azpian lehortzen ari zaren bitartean, une zailena pasa ondoren konturatu gabe, orduan irteten da berriro itzala. Hau, aholku bat besterik ez da. Maite zaituen pertsona baten aholkua, zure itzalak itzala egin dion pertsona. Eskerrik asko, Iker, zorionak. Olerkiak entzun ditugu, olerkilariak ezagutu ditugu, eta goazen orain irudiekin eta hitzekin jolas pixka bat egitera. Alegia, komikia ikustera. Eta komikia aztertzeko, ez zait inorro beri bururatzen, Matxin, komikigilea baino, Matxin mikrofona hau zuretzako. Eta Matxina dauzka hementxe komiki sorta eder bat, lehenengoarekin hasiko gara, B kategorian, 8-10 urte bitartean, saritu badaukagu, biurri xamarra. Marker, Sorzabal, Landazabal, Zurriola ikastolakoa, txoria eta untxia egin du Markelek. Ikus dezagun. Beira, altxatu da, Markel, lasai.
Zeiru itzen, Matxin, ez dakinik nola aipatzen dan komiki bat, koloren erabilera, ez dokat idea jeik ere. Bueno, lehen nabeziko gauza, eskerrik asko etortzeagatik, eta nik zer aipatuko nuke, batez ere, marrazketa, eta gero historia ondo zegoen lotuta, eta atsegina, eta gero baloreak ere oso ederrak, eta bi bazu, eta aurrera. Esan, aurki gainetan zituzuen liburu iskabietan lan guztiak azaltzen direla norbaitek, gertuagotik lan ikusi nahi bali badu, hortxe bertan dituzue. Markel, artista bazea. Vale, bigarrengo saria, C kategorian, 10-12 urte bitartean, Aritz Muruazabal Alfonsi, herri ametsatik dator, eta denak batera lan egin du. Aritz? Hemen txegure, Aritz. Bota bertsoa, Matxin. Hain zuzen ere, bertsoa, nik aipatu duzu bertsoa, eta nik esango nuke hain zuzen ere komikia neurri batean behintzat, marrazki eta hitzez egindako bertso bat dela, ez da? Orduan, aski lotura handia dute, bertsoak eta komikiak, eta hau bera ere, bat aukeratu behar, eta hau bazeuden beste batzuk, baina hau ere asko gustatu zitzaigun denoi, eta baloreak oso ederrak ditu, gero animali batzuk ere marraztu ditu, elefantea, eta askotan animaliak beraiek ere gizakio baino jakintxoagoa dira, eta ez da, detalle politia dauzka. Askotan joan altzara zoologikora zu? Gutxitan, baina inspirazioa etorri zitzaizun, haizu, zu lehen urtean, 2014an komikian ere saritua izan zinen, ez da? Bai. Komikigile sena badaukazu behintzat. Urren urterako, aurkeztuko zara? Bai. Bai, noski. Garbi dauka. Hau Matxinentzat. Eta 3. saritua, D kategorian, 12-14 urte bitartean, Koldo Martínez, Lasai San Luisetik dator, tartaloa eta umea lan egin du. Txalo bero bat, Koldorentzat. Matxin, Koldori pasako dioto beto. Nola bururatu zitzaizun tartalori buruz komiki bat egitea? Euskerako irakaslea eman zigun parte hartzeko eta euskararen mitologiaren animali bat da eta egin dut. Hobeto, tartalo, Zenizienta, edo Maria Reuskin baino, esan zenu, tartalo nahi gehiago gustatzen zait. Nahi asko gustatzen zait, tartalo nola marraztu dezun, eta gaina honek egi esan behar dut, lehenengo irudio honek bildur pixkat ematen dola. Pixkat ikusten balimo dezue, lortu dezu emozio hori transmititzea. Beraz, nire zorionak behintzat badituzu. Matxin, zure aldetik zer? Hemen gauza bera, denoi gustatzen zaigu mundu basatia, ez da? Tartaloak eramaten gaitu, hori basora eta askatasunera azkenean, ez da? Zorionak eta pasei horrela. Bai jauna. Urrengoa, E kategorian, 14-16 urte bitartean, saritu bat, Lorea López Ederra, Santo Tomas Lizeotik dator, nire buruaz beste egiten lana aurkeztu du. Lorearen lana. Zoragarria. Neri pertsonalki Lorea asko gustatu zait gorria gerekin egin dezun erabilera. Protagonismo handia hartzen duelako. Nondik sortu zitzaizun pixka bat inspirazio di edo ideia hori? Momentuan sentitzen nuena komikian egitea bururatu zitzaidan, marraztea eta idaztea asko gustatzen zait, eta biak batera egitea, bururatu zitzaidan, eta hori. Asketa politia da, idaztea eta marraztea gustatzen bazaizu, egia esan txukun atera zaizu. Matxin, zuk ze uste? Zorionak, eta esango nuke alde batetik komikiak badituela aurreiritzi asko, ez da, batzuk komikia lotzen dute zabarkeriarekin edo baldarkeriekin, eta hain zuzen ere kasu hontan, nik neuk ere eta epaimaikideok ere ikusi genuen honek dakarren poetika, goxotasuna, orduan nik komentatu nahi nuke aurreiritziak pixka kendu eta komikia badituela
olako ale ederrak, ez da, hau bezalakoa. Alde erromantikoa ere atera daitekeela alegia. Eta horrek dakarren mina, eta hortxe, gora bera horiek, ez da. Lorea gainera 2013an saritua izan zen komikian, baita ere, eta aurten, okerrez banago, ipuinaen ere aurkeztu zara. Bueno, bai, eske Euskarako klasean egin genuen ipuin bat notarako eta Andereñoak esan zigun parte hartzeko, baina ni benetan parte hartu nahi nuen komikiarekin ze gustatzen zait eta, bueno, ipuina ezen oso ona. Baina hori zuk esaten duzu. Bueno, hori horrela da. Baina, barkatu, baina hintzen nun. Bueno, bai, behartuta, baina... Lorea, nik oaindik eta fansago nahi zurea. Ondo, oso ondo, zoragarri, eta lan hau, gaina, zoragarria, benetan, maitagarria. Zorionak, Lorea. Eskerrik asko. Eta, bai, txalo bero bat. Eta azkenik, F kategorian, 16-18 urte bitartean, German Telmo Izagirre Suárez, Santo Tomas Liceotik, Bernard Etxepare lanarekin. Zoriona, German. Erakutsiko dugu, ze... Horri, desente ditu, Luzera, markatzen dizute, edo eta zuek nahi dezuten izan dizute? Bai, barkatu. Komiki bat iteko, pentsatu nun ja pixkaldu ziagoa itika. Baina, zita, dana ondo kontatu, Bai, bueno. Eta nondik sortu zitaizun? Berez ideia, euskeran lantzen ditugun gaietako bat dalako etorri zitzaidan burura, eta ez daka beste zentzu berezirik. Bernard Etxepare idazlari buruzkoa da, eta hoi da gaia. Neri, pertsonalki, marrazkiak, trazoak, fondoak nola betetzen ditun ikusteak atentzia ditu dit. Oso jantziak dira bineta guztiak. Oain esango Bai. Ez, gaizki utziko, no? Kasu honetan, besteak beste, gaiaren tratamendua, eta gero ere gustatu zitzaigun bereziki, marrazketa, jakina, baina era berean ere hitza ez duela bineta guztietan erabiltzen, alegia, esango genuke, isiltasuna ere badela, ez da, bineta batzutan, komikiaren lenguaje azken batean menperatzen duela, ez da, plano handiak, plano txikiak, eta orduan zorionak, eta aber horrengo urtean, bakazu Etxepare, eta gero, Lehen urtean gaina, baita ere, saritua izan zinen komikian. Nik gogoratzen naiz, Victoria Eugeniako sari banaketan izan zinela. Zorionak, beraz? Komikia bukatu da, zorionak eta txalo bero bat komiki gile guztiei. Lan bikaina. Matxin, oain ulertzen duzu zergatik jarri zaitugun horrez, eta etzan kastigu bezala. Ondo inguratuta jarri zaitugu alegia. Musiko zoragarri hauek hemen izan da, ni gaur kapritxosan hau, eta beste abestitxo bat entzungo nuke ba. Oraingo hontan popurri zoragarri bat eskainiko digute, Malambo Libre eta Maitia Nuntzira. Aurrera, artistas.
inbidia ematea zu, benetan. Tira, olerkia eta komikia ikusi ditugu da, eta orain ipuñari helduko diogu, bueno, ipuñaren hilabazle bat ikusi dugu, korrika joan berri izan duena, baina ipuñan orokorrean 6 saritu ditugu. Bat ezagutu dugu, hain beste 2 ezagutuko ditugu. B kategorian, 8-10 urte bitartean, saritu bat, Urtzi Atxega Zubikarai Santo Tomas Lizeotik. Korrika gelditu gabe zebilen mutila lanarekin. Urtzi. Nahi duzunean zekutu. Korrika gelditu gabe zebilen mutila. Bazen behin mutiko bat leku guztietara korrika joaten zena. Eta gustura gainera. Zeren korrika egitea ikaragarri gustatzen zitzaion. Nahiko pobrea zen eta amak egiten zizkion galtzak. Hala ere, auzoko korrikalari honena zen. Bena, auzokoa eta herrikoa ere bai. Hainbeste atsegin zitzaion korrika ibiltzea ez zela inoiz kalean poliki eta mantxo ibiltzen. Igande goizatean korrika irten zen etxetik kalera eta autobus batean sartu zen. Bere biletea ordaindu eta eseri egintzen atzeko eserleku batean. Hain iruditu zitzaion mantxo zijoala autobusa, hurrengo geltokian jaitsi eta autobusaren aurrean korrika hasi zela geratu gabe. Kotxea geratu izan behar zuten mutikoa lasterka izerditan ikusi zutenean semaforoari jaramonik egin gabe. Turuta jotzen hasi ziren kotxeak. Pi. Kotxekoek ikusi zutenean ez ziela kasurik egiten, horrelako garrasiak egin zizkioten mutilari. Aizu mutiko, ez alduzu ikusten gorria dagoela semaforoa? Itxu altzara? Gaur alda behobia, astelenean zela uste nuen, zioen amona espistatu samar batek. Horrelakoak eta okerragoak entzun ziren kalean, baina mutikoak ez zuen ezer entzun, korrika egitea besterik ez zuen pentsatzen. Aurrera jarraitu zuen korrika mutikoak, gero eta azkarrago, eta bihurgune batera iritsi zen. Hain zijoan azkar, bihurgunea hartzea ahaztu zitzaiola, eta zuzen jarraitu zuela aurrera. Eta baldakizu ezer gertatu zen, etxe barru batera sartu zela, eta etxe hartan bizi zeien familia gozaltzen ari zen. Eta gizonak jauzi egin zuen mailaren gainetik sustoaren sustoz. Eta hango platerak, koiarak, basoak, denak bota zituen eta korrik erten zen atletik. Ume malapartatu hori esan zuen aitak. Txaro bero bat, eskerrik asko Urtzi. Eskerrik asko, zorionak. Hauxe Urtziren ipuñaren zati bat. Bigarren saria, D kategorian, 12-14 urte bitartean, Iraia Lasa Kuebas Lauaizetatik datorkiguna Aitonaren erlojua lanarekin. Zorionak, Iraia. Hasi aurretik, barkatu, esan behar dut Iraia 2013an saritua izan zela olerkian eta 2014an aipamena izan zuela bertxotan. Zorionak beraz, hiru gauzengatik. Aurrera nahi duzunean. Aitonaren erlojua. Ez, oiukatu nuen berriro hanka sartu nuela konturatu nintzenean. Hau dena, nire aitonaren urtebetetzea baino egun batzuk lehenago gertatu zen. Nire amak eta nik zerbait berezia oparitu nahi izan genionean. Egia esan da, opari hori ez zen erositako zerbait. Ez da berria ere, nire amonak oparitutako poltsiko erloju zahar eta ondatua berritu genuen. Hainbeste urte ondoren, erlojuak bere distira guztian galdu zuen, eta bere makineria zaharrak inoiz ez zuen ordua zehatz ematen. Baina nire aitonak maitasun handiz gordetzen zuen, nire amonaren oroigarri honena zela zioen eta. Horregatik, bera konturatu gabe, erloju denda batera eramatea, eta bere jatorrizko itxura itzultzea erabaki genuen. Erlojugileak amaitutako lana erakutsi zigunean, kutsatuia dotore baten barruan urtebezerako eguna lehenbailen iristean nahi izan genuen, aitonaren ez uzte aurpegia ikusteko. Gainera, enplegatuak erlojua zoragarria zela eta horrela mantentzea merezi zuela esan zigun. Beraz, erloju dendatik pozez beteta irten ginen gure pakete txikiarekin, eta autobusaren geltokiran zabiatu ginen intxaurrondora bueltatzeko. Autobusera igo ginenean, oparia eramatea usteko eskatu nion nire amari.
ondo zainuko nuela itxemanez. Konforme, erantzun zidan nire amak, baina kontu izan eta ez utzi lurrera erortzen. Lasai egon, ama, esan nion paketea hartzean, eta kontu handiz utzi nuen ondoko eserlekuan, nire berokiak kentzeko. Bidaia guztia urtebetetze jaiaren xehetasunak prestatuz pasa genuen, eta gure geltokira iristen ari ginela konturatzu ginenean, oso azkar intebean izan genuen. Ateak itxi ziren momentuan, susmotxarra izan nuen, eta berehala zerbait gazki, zijoala konturatu nintzen. Oh, ez! Zer gertatzen da? Galdetu zidan nire amak kezkatutako aurpegiarekin. Ez zenuen ahaztuko. Eta esaldia bukatzeko denborarik gabe, autobusaren atzetin korrika irten zen, baina alferrik, gehiegi urrundu zen eta. Sentitzen dut, benetan sentitzen dudala, negar zutinka esan nuen. Zorionak, lan bikaina, benetan. Eskerrik asko. Zoragarriak bi ipuin hauek, eta orain tartetxo bat egingo diogu, badakit oraindik ipuinetan sariak banatzeko gelditzen direla, baina tartetxo bat egingo diogu bertsoei. Eta horretarako bertsoen inguruan aipamenak egiteko hementxe daukagu bertsolaria handi bat, eta gainera aurten lehenengo aldiz epaimaikide izan dena. Beñat Gaztelumendi, pasa larrera. Beñat, esan egia, zuk askotan parte hartu duzu, esari hauetan, nun erosoago, epaituta edo epaile gisa? Epaituta nahiago aukeran, besteen lanak epaitzea beti sortzen duelako ardura bat, edo jendeak azkenean ortupila sartu ditu lan hauek egiten, eta batzuk aukeratu beharra eta beste batzuk igual, itzalean edo usteak beti ematen duelako ardura bat. Orokorrean gaina lan onak jasoko ziren, eta hoien artean aukeratzea etzen erreixa izango suposatzen dut. Gaina kuriosoa, nola adina hauetako jendeak bertxotan agertzen ez diran gaiak nola sartzen dituzten, beraien kezkako dialako azkenean, eta guia aztuta dauzkagun gauza batzuk nola azaltzen dian, eta guk gehiagia aipatzen ditugun beste gai batzuk igual nola beste begirada erabat freskoago batekin edo hartzen dituzten. Egia, aberasgarria beraz, zuretzako ere bertsolari bezala. Ikasi behintzat indegu desenten. Denetik ikasten da. Basari banaketarekin hasiko gara, bertsoan, esegin eba duzu behiatik ero esango dizut etortzeko, ze bertso pare bat eskatuko izkizut lasai. C kategorian, 10-12 urte bitxartean, saritu bat, Oiane Arribas Baon Zurriolatik dator, eta nire familia eta ni bertso sorta egin du. Oiane? Oiane. Ni bertso ezalean naiz eta bertso bat kantatzeko kapritxo bat dauket. Utziko jazu zurekin kantatzen zureak? Bio kantatuko iteu? Bai, venga, ozen atrilea. Zuk esan bat bita iru, Gaur nire familia noa aurkeztera, aita amabi aizpak bagoaz aurrera, txakurra takatua gurekin batera, elkar maite duguta pozik bizigera. Toma, beste hauen. Bi eta iru. Oianen aizta ditut nik 11 urte, bihotzean ametxek lekua badute, ametxar zaiusekin ingo nuke truke, handitan bertsolari izan nahiko nuke. Ona, ekiko! Zorionak! Jasta, gustua gelditu naiz, kantau dut. Beste kategorian, D kategorian, 12-14 urte bitxartean, Ainhoa Montserrat Domínguez, Santo Tomas Liceotik, eta bere bertso sorta itxaropena galduta. Ainhoan dutegu? Ai, egia da, bai, barkatu. Nik abestu nahi nuen, baina doinu egin naiz moldatzen. Orduan pentsatu dugu Ainarak abestea, Ainara Ortegak abestea. Aipatu behar dut, aurten 5 lan aurkeztu ditula Ainhoak, 4 ipuin eta bertso bat. Eta 2013 eta 2014an aipamena izan zuela bertxotan. Beraz, fuerte datorkigun eskatoa. Zorionak, Ainara. Zinda Ainhoa. Nio launtzeko ere ez? Altxatu pixkat behintzat, hola, kaso egitea. Hau xe dugu txapelduna handia. Nik zalantza bat badet. Nik zalantza txiki bat badet. Santagedan doinua deu, eta zein behar da, estrofa berdina errepikatu doinua? Bai, ez da? Orduan ondo ingotela usteet. Ia ba. Aitonak oroimena galdu du,
ta ez da nita zoroitzen, badaki ordea maite dudala, zaila da ez gogoratzen. Begietara begiratu nau, besoa eutsi zindartxu, nire izena ozenki esan du, behingoz nago zoriontsu. Barkatu, Niko beto kanta hauden. Bueno, hobeto kanta haudet, baina ez da hori gure helburua. Lehiaketa honek helburu asko ditu. Sortzeko gaitasuna, lankidetza eta errespetua sustatzea. Mundua ulertu eta adierazteko zuen bide propioak aurkitzea eta nola ez, bide guzti hau urratsez urrats euskaraz egitea. Eta orain gogoratu nahi dizuegu, 19 irabazleekin batera, 30 aipamen berezi izan ditugula urten. Hau da, azken fasera iritsi direnak, saria jaso ezarren, epaimailari asko gustatu zaizkion lanak izan direnak. Eta okerrez bano, Ainara, ez duzu bertxotan asmatu baina zu noizbait irabazleen atari hortan gelitutakoa zea, ezta? Bai, txikitan ikastolan irabazitakoare, baina gero Koldo Mitxelena sariak aldetu zeanean hitza hundik zian. Eta, bueno, denok zuetako askok esan dezuen bezala, eskolako lanetan eta euskerako irakaslearekin, engin ditu lanak. Bueno, baina ez du ere aurkeztuko zeina, seguru. Bide, nien eiz akordatzen, egiten nien eizela akordatzen. Zinala? Enaiz akordatzen. Abra, itziber, eintzazu, memori pixkat intzazu. Eintzazu la denboan atzea. Eta pentsa, alako batean eukiko bazen justak izango izua, 5 bat urte. Ez zeinan aurkeztu? Ez. Seguru ez zara aurkeztu? Ez? Zu askotan aurkeztu zinen, Ainara? Mordoska bat bai baino... Eta irabazi zenun? Ez. Txarra zinen? Txarra ez, baina... Mordonetan zenun irabazi? Jolin enun irabazi itziber, bakizu zatik? Ez. Geroa kontuatu nintzen, baina garai hartan, bakizu ikastolan nola gauza askoak uste izkizuten eta... Bai, matematika, ingelera, euskera, errekreoa... Baitare, eta gimnasia. Gimnasia. Baitare. Garai hartan, gu haitze ginen ikasten, lokailuak eta komuztadurak ziala eta ergatiboa eta partitiboa eta gauza asko xamar. Eta nahi aztu zitzaidan gauza garrantzitsuena. Papela edo oparia betetzezun papela oso ondo apaindu nu, baina nik uste barrenian aztu zitzaidala bakizu zer. Arkatza. Ipuiaren barrenian nahi falta zitzaidan azan bilotza jartzia, tripak jartzia. Sentimentuak, oida superpolita. Nola dakiztune? Bai. Nik uste hoxe izan duzala nire akatsa, eta gero kontuatu nintzen deno daukaula altxorra barrenian, eta altxorroi jarri berdeula. Bai, jakin behar dezu zer kontatu nahi izun, baino hemen barruan, ez hemen ni bakarri, barra hemen dena. Bai, goiti bera, beti holaxe. Eta irakurriko ditugu bion arten 30 aipamen berezi. Txandaka. Bai, txoin, papela hor dauket. Bai, hartzazu. Zapatak kendu justu eta guztia. Ba, eski txikian itzenean, oain baino pixka txikigoan itzen. Bai! Ara! Zaili da baino ala itzen. Venga, ni hasiko nahi. Hasi zatez. Aitor Cabo Iturregi. Andrea Estevez Masa. Izaro Unanue Moyua. Julen Godoy Lorenzo. Yune Alquiza Díez. Eneko Gundin Domínguez. Nora Ibáñez Arribas. Raquel Irizar Ozina. Arantza Martínez Munita. Ane de Frutos Olasagasti. Irene Fernández Jaca. Elizabeth Ioldi Dorronsoro. Andonegui, ez abizena da hoi, Paul Andonegui Altola Agirre. Uxue Udakiola Agirre Bengoa. Lucia Arrieta Elizalde. Urtzi Espinosa Murua. Gabriel Caballero Barrandiaran. Oier Irazusta Aristizabal. Nerea Elizalde Ojan Barrena. Oiane Salaberria Saiz. Ibai Aristizabal Teiz. Ane Gamboa Santos. Ekain Arretxe Oronoz. Andrea Querejeta Enríquez. Naya Bueno Martín. Oier Maiz Albaraz. Manex Jauregi Maiz. Ane Ua Marín Esnal. Yune Burutarano Laizola.
Magilete Janeiro. Ya está! Ni badazkat beste hiru? Mani gutxiko dauzke. Urko Senperena Oiartzabal. Ibon Urbina Atxa. Leire Osuna Galistero. Txalo beroan! Serio de pixka bat. Ya está, ze altu banu berriz. Bueno, jarraituko dugu broma txiki honen ondoren, baina egia da, aipamen bereziak ere, benetan nabarmentzekoak diela, zati lan oso onak jaso dira urten ere. Bueno, eta orain ipuinarekin jarraituz, kategorian, 14-16 urte bitartean, irabazlea, Julen Hernando Sánchez, Herri Ametxatik dator, eta lana Antzokiko oihalak zabaltzerakoan. Txalo bero bat. Nahi duzunean. Nerekin probatu dute. Tristura nire gorputz osoan indarra sartzen ari da errukirik gabe. Argi batek jo egin nau, argi zuria, nire begininia zulatzen duena. Begiak itxi eta aurpegia eskuekin estali behar izan dut nire begiak kiskali ez izateko. Begiak irekitzean eszenatoki batean nagoela uste dut. Nire aurrean oihal handi gorri bat sabaitik zintzilik daudelako. Antzoki baten teloia. Bat-batean oihala ireki eta egiten da, eta antzoki batean aurkitzen naiz, antzoki zahar batean. Hutsik dago, ez jenderik, ez soinurik, ez bizitza arrastorik, nek bakarrik. Toki zabala eta altua da, besauki ez beterik dagoena. Eserleko haiek arrosaiun kolorekoak dira, eta erosoak dirudite. Eszenatokia egorrezkoa da, eta foku handi batzuek seinalatzen dute. Antzezloko ondoan kortina handi batzuk besaulkien kolore berekoak jasota eta lotuta daude. Argi ahol batzuek baretan jarrita ere. Argi ahol batzuek baretan jarrita gela pixka bat argitzen dute. Antzokiaren amaiera ikusten nahian ate beltz bat ikusten da. Ala eta guztiz ere itxita dauela ematen du. Pasillo bat, alfombra gorri eta luze batekin, atetik antzezlekuraino doa. Egia esan, beldurgarria ematen du hainutxik eta ilun egoteak. Temperatura epelak lasaitu egiten nau, hobe beharrez. Gutxienez, jakingo banu zergatik nagoen ni hemen, atzera behiratzean oraindik naspilatuago nao. Pankarta txuri bat dago, bertan izkibeltz batzuek daude. Niri bizitzaren antzerkia. Asperen egiten dut. Zera arraio egin behar dut? Nire bizitzaren antzerkia? Nola? Nik nahi dudan bakarra hemendik ateratzea da. Mesedez, lagundu, zergatik nago ni hemen, arraixi egiten dut. Ez du inork erantzuten. Zorionak, Julen, zorionak, eta esarrik asko. Haze maia daukaguna. F kategorian 16 eta 18 urte bitartean 2 saritu ditugu. Batetik, Ainhoa Arrondo Insausti, Santo Tomas Lizeotik, eta orain zer lanarekin. Ainhoa aurrera. Mikel Maitea, sentitzen dut orain egitera noana, baina ezin dut gehiago. Arimari gabeko gorputz bat naizela sentitzen dut, eta nire gorputzak ez duela inolako baliorik. Zuanarekin irtetzen hasi aurretik, maitatua sentitzen nintzen. Lagun bat nuela sentitzen nuen. Baina zu, arekin irtetzen hasi zinenean, nire ondotik desagertu zinen eta jada ez zara nire bizitzaren parte. Alde batera utzuna duzu beste guztiek bezala. Bakarrik nago, eta ezin dut gehiago. Ez zaitez gaizki sentitu. Ez da zure errua, nire erabakia izan da. Aspaldian ez dut erabakirik hartu eta jada erabakia hartzeko ordua zela uste dut. Badakit ez dizudala inoiz esan, baina maite zaitut. Eta mila esker mundua bizkarra eman didanean zu nire ondoan mantentzeagatik, eta niregan sinesteagatik. Agur Mikel, zure lagun handia, Ainhoa. Eskerrik asko, zoragarri, eskerrik asko. Zorionak.
Eta maila berean bigarren saritua, Jonander Riñiguez de Gordoa, Pouso Santo Tomasetik datorrena, Feeling Good lanarekin. Paulak sentitzen zuen, lasitasun zentzua bihura, erabat desagertu zen atariko atea zerkatu zuenean. 5 eta erdietan esnatu zuen iratzargailuak Paula uztaileko larunbat hartan. Logura handiz, dutxa bero eta azkara hartu, katiukada bat kafe gozaldu eta alkandora jeans motz batzuk eta oinetako zuriberiak jantzi zituen patxada handiz. Baina kaleko haizeleunak bere masaiei egindako laztana izan zen benetan esnarazi zuena. Egun hartan, bidaia garrantzitsu bat egingo zuen Paulak. Artean edukitako bizitza aldatuko ziona. Betiekoa itzulerarik gabekoa. Une horretan gogoratu zen Paula zeraitik jiki zen hain goiz larun bat hartan. Bidaia hasi aurretik buelta bat eman nahi zuen, bere etorkizuna onartzeko nolabait. Eta une berean asalatua izan zen goiz hartan neskatxak barnean zeraman bakea. Estoiko sentsazio bat nabaritu zuen sabelaldean. Zirrara, urditasun edo beldurraren antzekoa. Etzekin seguru zer emozio zen ura. Atsegina zen ala ez ere, etzekien. Baina aurreko lasetasuna atseginagoa zen. Lasetasuna beti da atseginagoa. Zorionak. Zorionak eta eskerrik asko. Tira, berriz ere bertsoen atalera itzuliko gara, ze oraindik bi irabazle ditugu aipatzeko. Batetik, E-kategorian, 14-16 urte bitartean, Asierri Barguren Amundarain, Usandizaga Peña Floridatik dator, eta bere bertso sorta kolorez kolore izena du. Eta orain kontan, Beñat hemen izan da, Beñatek abestuko dizkigu, ezta? Ba, abion artean, altxa didezela biak orduan. Gainera, aipatzekoa da, 2013an saritua izan zela bertxotan, eta aurten eskolarteko bertxo txapelketako finalista zara, ezta? Zorionak beraz, venga, nahi duzunean. Mapa bati begira nengoen, tasi nintzen hausnarketan. Herrialdeak banatzen dira kolore ezberdinetan. Zoritxarrez hau aukeratzea ez dago gure eskuetan. Ohartzerako mapa bustita nuen negar malkoetan. Euskal Herria margotu nuen bere hiru koloretan. Bere hiru koloretan. Mapa gainean hiru kolore, zein baino zein politago. Baina hiru hauek elkarrekin daudela ditut nahiago. Elkarren gandik bana ezkero, Euskal Herria akabo. Beraz guztiak egon gaitezen, inoiz baino batuago. Anai artean lan egitea, bezalakorik ez dago. Bezalakorik ez dago. Esan behar da, ipuinen antzera, hemen ere, bertso sorta luzeagoak dira, baina haietako bi aukeratu dituzte, edo ditugu hemen abesteko. Hurrengo kategoria, F kategorian, 16-18 urte bitartean, Garoa Gomez Beldarrain izan da irabazlea, Santo Tomas Lizeotik dator, eta Urtarriak 7 albistegia izena du bere bertso sorta. Garoa, nahi duzunean.
Telebista aurrean jarri, berri honik baldago, esatarien hitzekin, harrituta guztiz nago. Mila aldre beskeria, mila notizia raro, gezurretik dago egia, geroz eta gertuago. Zentzuna galduta gabiltz, nora ezean zeharo, bihurtu gara gehienak, kontsumismoaren esklabo, galdu dugu ia lotxa, ta ez dugu erreparo, egun batetik bestera, mundua da zoroago. Urrengo albistearekin, krisia dala eta ez dala, denak jarraitzen du berdin, dena da beti bezala. Familiak bizirauten, batzuetan nola edo ala, ikusten duzunez gero, egoera ez da makala. Dirua hasi da egan, sartu da haize petrala, denona dena lapurtu, baliatu dute itzala, batzuek daukate hemen, oso gogorra azala, krisi ekonomiko hau, ez dalda krisi morala. Zorionak. Haze bertsoak. Bueno, nik ere entzungo nuke peinat hemen egon da, sentitzen ez, baina hola, zure bertso pare bat, gaina zuek egiten dituzu bertsoa bestuako la musika pixkatekin eta animatuko zea ez da peinat. Hola, eskatuta gaina. Honekin nahiago edo hor? Bai. Pixkanaka, pixkanaka, hasi ginen konturatzen, nola idaztea munduan, egoteko modu bat zen. Nik nahi dudana da zuen, lenda biziko urratzen, ondorengoak joatea, bide berriak urratzen. Maila honetako lanak ez dira errez osatzen, beraz zorionak denoi eta jarraitu gozatzen, jarraitu paper zuritan, ideiak zirri borratzen, zuenak izango diren mundu berriak asmatzen. Eskerrik asko bainat, zoragarri. Tira, eta aurtengo Koldo Mitxelena sariek izan dute berrikuntza bat, mikroipuina, hain zuzen ere. Mikroipuina, bueno, batzuk pentsatu dezake ipuin txikiak direla, baina ez dira txikiak, dira besteak bezain handiak sentimentuei eta edukiari dagokionez, ezta? Eta esan behar da, harrera bikaina izan duela mikroipuinen sailak eta parte hartzea oso handia izan dela. Beraz, besterik gabe, zorionak, aldez aurretik eta sariekin hasiko gara. E-kategorian, 14-16 urte bitartean, Amaiur Sarriegi Isasa Aixularretik gaur da eguna lanarekin. Amaiur. Nahi duzunean, Amaiur. Gaur da eguna. Hemendik aurrera ez da inor nire jabe izango. Gaur kontrolatuko naiz. Esaten zuen egunero. Ondoren, tabernara joan, whiskia eskatu eta aurrengo egunerako uzten zuen. Bene-benetako bakardadea bizi zuen, bere penak edarritan ondoratuz. Alkohol tanda bakoitza, malko tanda bat balitz bezala. Semeak 9 urte izango zituen, egun hartan autoa hartu baino lehen edan izan ez balu.
Egunero, istripu horien irudiak hazten zituen alkoletan. Gaur, alaba eskolan utzi ondoren, tabernara sartu eta kafe askatu du. Whisky botila pare-parean zuela, botila oso erosi dio zerbitzariari. Amildegi batera hurbildu eta hainbeste urtetako sufrimendua garrasi batean botatzearekin batera, botila airean joan den nola ikusi du. Noiz puskatuko den zain geratuko da. Eskerrik asko, zorionak. Eta bigarren kategoria, E-kategorian, 14-16 urte bitartean, 2 saritu ditugu. Batetik, Lide González Sala, Santo Tomasetik datorrena, segundo bakar batean lanarekin. Lide? Aipatu behar dugu, 3 laun aurkeztu ditula, aurten mikroipuin bat, olerki bat eta ipuin bat. Eta honez gain, 2013an aipatu izan zela olerkian. Zorionak beraz eta nahi duzunean. 18 ordu pasa dira gertatu zenetik. Nikolai eta biok laborategian geunden bakarrik, gaueko txanda egokitu zitzaigun. Akats bakar bat eta den aldatu zen, segundo bakar batean. Lehergailuak eztanda egin arte minutu bat falta zen, besterik ez. Berehala abisua aktibatu eta begietara begiratu genion elkarri. Laborategiko bunkerrean sartu ginen ziztu bizian, beste norbaitek berdina egingo zuelako itxaropenarekin. Gure nahia ezen bete. Errusiarrotzak ala ez dela esan arren, nire errua da. Burua galtzen hasi naiz, eta erabaki hartu dugu. Nikolaik eta biok, giza espeziea jarraitu dezakegu, baina ezin dut hau jasan. Gure planeta maitea guztiz bakarrik ustea erabaki dugu. Zorionak, eskerrik asko. Eta mikroipuin zoragarri hauen ondoren, kantu zoragarri bat eta oso aproposa gainera. Zuekin, Lizardi abestia. Itaz galdezka eta gu ere ire zain geundela esan zioagu, ez dintzela aspaldia zaldu etxetik, gero kanpaiak entzun dizkiagu. Zakurrak zaunkaka, orduan sortua izbidetik balantzaka, eta irekin aurrez aurre. Jarri garenean, zerraldo eroria izgure oinetan, eta gorputz gogorintzen. Udazkenaren tronoan, ertxidizkiagu begiak adiosik ez, eta goizaldean, musika zur batetan sarturiko petipoet. Pirotekniari gabe, lurperatu haugu baratzan Lizardi. Rimbo etorri duk, itaz galdezka eta guk, ere zain geundela esan zioagu, ez zintzela aspaldia zaldu etxetik Lizardi. Rimbo etorri duk, itaz galdezka eta guk, ere zain geundela esan zioagu, ez zintzela aspaldia zaldu etxetik. Eta hemen dator despedidea, ja kartulina bat bakarrik gelditzen zaiz. Bukatu horretik, txalo bero bat eskatu nahi nuzueke, gaur izan ditugun musiko fin, eklektiko, guapo eta irribarretxu hauentzako. Txalo bero bat merezi duketa. Eta ekitaldia behar bezala bukatzeko gurekin daukagu Donostiko alkatea, Juan Carlos Izagirre, pasa. Zure txanda. Atrilea nahi duzuna. Bueno, egun hon, eta benetan arrobila seguratu daukau, hiri honetan, herri honetan. Ni usteet oioi purria niri behintzat jarri zaidala eta seguruna
beste batzui ere bai. Eta netzako, agian, okerrenanik itzein goet, ze unkitu xamarra nago. Despedida esan da badakizue, ne azkenetako ekintza izango ala gaurko alkate gisa, releboa eman beharko diogu alkate berriari. Eta ilusio berezia ematen dit, egiten dit, horrela zuen artean egitea, ze azken finan hemen ikusten da gure gazteak eta gure aurrak, be konpromisoa bautela euskerarekin, literaturakin, eta hone ziurtatzen digu guain txiki hauek, eta ezen txikiak, hurrengo urtetan, ez da inoaino itxiko dian, baina desde luego konpromiso hori mantendu zazu mesedez, euskerarekin, literaturakin, eta ozen lekutan zaudetela ere, eman zazue bihotzian hemen akutzen dezuen sormena eta kapazidade hori. Ni zorionak eman nahi izkilet zaituei, baina bai parte hartu duten guztiei, zorionak eta eskarrik asko iten dezuen lana guztionengatik, oso txukun egin dezue, zorionak hau posible iten dezuen guztiei, eta aurrago ere mantendu zazue konpromisu hau, eta mantendu zazue hemen ikusian bezala umorea beti ere. Mila esker, eta txaloa behintzako. Galdetzen du, ea hemen gelditu behar duen. Lekua badago zuetzako, Juan Carlos. Gelditu nahi badezu? Bai, torri, berekin. Bueno, eta honekin ia amaiera emango diogu, Koldo Mitxelena 26. sari banaketa ekitaldiari. Bueno, sari banaketa esan dut, eta zuetako asko, haituko esaten, ze sari, zemenzta sariri banatu, lasai, jasoko dituzue. Horratzean, antolatuta daude, eta gero behar bezala, hau bukatutakoan, argazki egindakoan, jun, eta han jasoko dituzue. Gaina esan behar da, aurten berrikuntza bat izan dela, sariekin, hain zuzen ere, 16-18 urte bitartekoek literatur tailer bat izango dute. Beraz, sari berri bat eta nik uste gaina erabat aprobetxagarria. Beraz, zorionak parte hartzaile guztioi, zoragarriak izan dira zuen lanak benetan eta zoragarriak zarete zuek. Zorionak denoi, txalo bero bat mesedez zuentzat. Eta eskertu nahi genituzke irakasleak eta ikastetxeak baita ere, nolabait ikasleak lan hauek egitera bultzatzen edo animatzen dituztelako, beraz, eskerrik asko benetan zuen lanagatik. Eta besterik ez, zuena da artea, zuena da kultura, zuena da sormena, eta zuentzat txalo zaparra dau, txapeldun batzu zarete benetan. Eta orain bai, amaitu aurretik, familiako argazkia aterako dugu, etorri bezez denako aurrera, argazki egiteko, eta gero ia joango zarete saria jasotzera. Biba zuek eta zorionak, gero arte! Sargori denean berriz, maitasunezko euri, maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizu.